Kaixo, kaixo lagunak. Ba, berriz ere hemen. Bueno, orain, kontatuko dizuet bigarren ipuina. Lau izkin ziztrinengatik. Ezagutzen duzue? Bueno, ba, ez dakit ezagutzen duzuen Marta. Baina Marta, Salburua eskolako irakasle bat da, eta alaba bat dauka. Eta bere alaba, Jare deitzen da. Eta nik Jare asko maite dut. Eta atxo, telefonoz berarekin egon nintzen hitz egiten. Eta eskatu zidan, ipuin hau kontatzeko. Orduan, zuei ere kontatuko dizuet, bale? Adi, eh? Benga, begiak ondo ireki, itzi, ireki, belarriak ondo garbitu, ilea belarrien atzetik, eta ahoa ondo ireki, eki, bale, ikusten dugu, entzuten dugu, eta izili gaude, bale ba, orduan, prez gaude, bagoaz. Lau izkin ziztrinen gatik. Hala, behitu, laukitxo bere laguntzoekin dabil jolasten. Bere laguntzoak borobiltzoak dira. Badaude beltzak, berdeak, laranjak, larrosak, horiak, eta danak elkarrekin jolasten dute. Bapatean, rin! Gelara sartzeko ordua da, patioa bukatu da, esan du Andereño. Eta laguntxo guztiak, poliki-poliki, gelara sartzen hasi dira. Ui, baina karratu ezin datetik sartu. Bera ez da borobila, eta atea borobila da. Laukitxo triste jarri da. Begira, bere lagunekin egon nahi du. Berak ere nahi du gelandian sartu bere lagunekin batera. Begira, hemen badago tokia berarentzat, baino atetik ezin da sartu. Orduan, lusatzen da, okertzen da, buruz bera jartzen da, tolesten da, baino ez du lortzen sartzea. Borobila izan, esaten diote bere laguntxoak. Laukitxo saiatu egiten da, baina ez du lortzen. Sinistu behar duzu, esaten diote bere laguntxoak. Zirkuloa naiz, zirkuloa naiz, zirkuloa naiz, zirkuloa naiz. Baina ez dago modurik. Badakit, moztu beharko dizkizugu izkinak. Ez, ez, horrek mine emango dit, ez dut nahi, esan du Laukitxok. Zer egin dezakegu? Laukitxok gurekin egotea nahi dugu, baina ezin datetik sartu, bera ez da borobila, Laukitxoa da. Laukitxo ezberdina da, inoiz ez da izango zirkuloa. Zirkulitoak gelan dian biltzen dira, eta denbora luze, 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 hitz egiten dute. Zer egin dezakegu? Baina orduan konturatzen dira, ez dala aldatu behar dana, Laukitxo. Atea baizik! Eta orduan zerra hartzen dute, eta atetxoari lau izkinak mozten dizkiote. Lau izkin ziztrin, ezertarako balio ez dutenak. Eta horrela Laukitxo, etxean sar daiteke bere laguntxo guztiekin. Eta hala bada, edo ez bada, sar dadila kalabazan eta atera dadila
zuen etxeetan. Gustatu zaizue ipuina? Badakizue zer egin dezakezue orain? Horri handi batean, laukitzoren lagun guztiak margotu eta atea ere margotu. Baina, ez margotu atea zirkulo bat bezala. Laukitzo bat bezala margotu beharko duzue. Bestela laukitzo, kanpoan geratuko da eta triste jarriko da. Bueno, lagunak, eta badakizue gauza bat? Atzo egon nintzen lagun batekin hitz egiten eta esan zidan, beste ume batzuk ere gure ipuinak entzuten ari direla. Eta eskatu zidan, musutsu bat bidaltzeko. Laguntzo horiek, dulantzin bizi dira. Eta begiratu behar dut, zepillo bat dira. Begira, India, Edai, Irati, Unai, Ekai, Ilargi eta Jare. Eta ume guzti horiek izarraren lagunak dira. Eta musu handi bat bidali nahi diet, ze esan didaten ere ipuinak oso gustora entzuten dituztela. Beraz, danok batera bidaliko diegun musu erraldoi bat. Igual gero hau bukatzen denean etorri aldiragu bizitatzera salburuara. Bueno, laguna, eta bertan ere bizi da Ibanen alaba. Alaia, alaiari ere musu handi bat bidaliko diogu, bale? Bueno, laguntzoak, bihar berriz ere ipuin bat kontatuko dizuet, bale? Oso ondo bukatu asteburua, Jasmin oso ondo ospatu zure urte betetzea, eta oso ondo pasa! Bueno, lagunak! Agur, agur!